tipo normala, gorputze zen naiz, enai meharra, armarioa irekieta, hasten da nire marmarra, braka pare bat pasatutxoa, beste argi xamarra, nire amatzen irize jantzi, seguru zuen bakarra, jazteko ez eronik ez eta kalera irten beharra, jazteko ez eronik ez eta kalera irten beharra. Udaberriko fularrei ere, botea dien, kietegia, horrek desente saltatzen du, azudan ere, bere arpegia, errekursua iduritzen zait, sinpleta hausardegia, gainera ez da denboraldia, ene hau da hau komedia, sexi xamarra irten nahi nuke, baina ne sexi jegia, sexi xamarra irten nahi nuke, baina ne sexi jegia. Alferrik lanzgatiru garriko, fularraketa eta txanoa, hainbeste fraka lau bortxaketa eta brusa hain modernoa. Mila aukera baditut baina, hau ez da oso sanoa, luzimenduko bizio honek, badauka bere txonoa. Ideiarik behi gelditu naiz, eta dendara noa. Ideiarik gabe gelditu naiz, eta dendara noa. Ideiarik gabe gelditu naiz, eta dendara noa. Ideiarik gabe gelditu naiz, eta dendara noa.